Patxintxiketan proiektua 2018an hasi genuen, eta 2019an proiektuarekin jarraituz, besteak beste 3 abesti aukeratu ditugu 3ak, Gabonetakoak. Horra Mari Domingi, Dindandon eta Ator Ator, dira aukeratutako abestiak. Atoz, atoz, zapia buruan jarri. Atoz, atoz, gona, soinean jantzi. Gaur lurretan da, kriski, kraski. Ator, ator, gaztetzera, gaztaina zimelak jatera. Gabonetako abesti horietan islatzen diren balioak, erlijio konkretu bat, kontsumoa, familia eredu batean zoriontasuna eta pakea, eta beste olako hainbat balio transmititzen dira. Eta Bizkaiko Urtsintxa Eskolatik argi dugu gure errealitatea beste erabatekoa dela, besteak beste hainbat erlijiorekin gaude elkar bizitzan. Jende asko dago hainbeste kontsumitu ezin da dezakenik, familia artekoren bat urruti daukana, edo bera hemen bakarrik egon eta ia familia osoa urruti daukana. Eta horregaitik 3 abesti horiek aprobetxatuta, beste balio batzuk txertatuta sortu ditugu proposamen berriak. Kriskitin, kriskitin, elurra dabil, barrezka eta lasterkan ari gaur lagunekin. Beraietan islatu ditugun balioak, dira hainbat erlijiorekin elkarrizketan gaudela hori alde batera utzita, negua eta hotza agertu dira bertan, elurra ere agertzen da, adin ezberdinetako personak elkarrekin jolasean edo hartu emanean, baita agertzen dugu zoriontasuna, pakea edo maitasuna, baina ez familian, bai ingurunean. Izan daitezke lagunak, edo izan daiteke familia bera, edo baina ez gara familian zentratu adibidez. Jolasean ere gurasoak aipatzen badira ere, aita jarri dugu, eta beste nolabaiteko iruditeri bat sortze aldera sortu ditugu abestiak birformulatuta. Gero gurera ere ekarri dugu, ez dugu Belen aipatzen esaterako, Gorbeia da aipatzen dugun leku bat, eta erabiltzen ditugun izenak ere gure inguruko pertsonen izenak dira. Hau da gure proposamena, espero dugu zuentzat baliagarria izatea eta beraiekin abesten eta jolasean primeran pasatzea. Naizare txaitarekin ari dira jolasten. Idea kantan, txitxoa kantzan, patxintxitxirula jotzen txizulari erantzan. Egunero ospatutzeko kide eta